No, hemen gaude, gaur pasarela, kasarnako pasarela jarriko dugu, hemen ibaiaren aurrean, hemen bi aizpeko kontesto honetan. Elemento bat nahiko singularra, nahiko berezia, proiektu oso importante batean, Ederbidea proiektuan, ez? Ederbidea proiektua bere garaian iparraldekin, Gipuzkoekin eta Nafarro artean egin dugu, eta dago sartuta Eurobelo sarean. Eurobelo sarea, txirrindularitza egiteko sare honek, Europako iparretik dator eta Portugalaino doa. Hemen Nafarrotik, behin Baionatik etorrita, mugara etortzen da, eta hemen digero, jarraituko du bere bidea. Ez? Nafarroan barnean, importantea da esatea, Ederbidea proiektua egiten duna da, 64-65 kilometro berriak, txirrindularitza egiteko, egiten dula, eta orduan, bukatzen denean, kilometro horiek izango dugu, eta gainea lotzen du, bi bideak orain existitzen direla, Bidasoakoa eta Plazaoloa bera, ez? Eta hemen digan, lotuko du gero, zera, ba, Iruña arte, orduan, beratik, Iruñaino, bueno, lotzen dugu, txirrindularitzaz egiteko. Gaur jartzen dena da, pasarela hau, elemento berezia dela, 220.000 euro gainetik kostatu du, izan du, 6 hilabete, baino pixkat epe denbora gehiago kostatu egin du. Eta bueno, nahi detena esan da, aparte bere importantzia proiektu barnean, baita ere honekin lagunduko dugu Sakanako eskualdera, ba, bueno, konpontzea edo gutxienez laguntzen, bai, konpontzen azken finean, bueno, arriskuko situazioa bai daukatena, ez? Beraien orain, urara ematen duen tuberia, nahiko leku zaian dago, mendi onduan, eta bueno, ondo dabiltzan denean, baz daude arazorik, baina momentu batean, arazoak baldin badaukate, aberia bat, eolako zerbait, ba, benetan beraien mantenimiento zaila daukate, tuberia hori konpontzeko eta bar, ez? Orain pasarelakin tuberia jarrita dago, eta beraien lortzen dutenean txe aurrean ba, baimen guztiak, ba, gehia esan, bueno, ba, asko errestuko zaie lanak, ba, garai batean, ba, bueno, konpondu edo konpoketak egin behar badute, ez? Ordu, alde hortikan baita ere, proiektua importantena da, baina aldi berean, laguntzen baldin badugu Sakanako eskualdea baita ere, ba, hor, egoera ba, erresten, ba, baita ere guretzako primeran, ez?